Eta bitartean jungo gea espe arraindegira. Eta beak izango dugu sasoiko arraiak zeintu dian, zeintu dauen honenak, eta gero ikutziko dugu ze arrain mota eskain. Goazen bertara. Kaixo Joseba, Ainara naiz. Hemen gaude Bretxako merkatuan. Hain zuzen, espen arraindegian. Arraindegi hau, orain dela 82 urte iriki zuten Karolen amoinak, eta gero, Karolen ama hasi zen berarekin. Eta orain egun, Karola dauka arraindegia. Goizero, egiten dugu bideo bat, mostrador guztiatikan, eta gero bialtzen dugu. Eta gero, jendea WhatsAppen bildez deitzen digute, edo WhatsApp bat bialtzen digute, eta guk eramaten ditugu, domiziloetara, etxetara, eta gero ditugu bi denda aieten, eta jendea juten da hartzea poltsak. Eta gero bialtzen dugu kanpora, Bartzelonara, Nafarrora, leku guztitara. Lehengo urtean, sari bat eman ziguten lana horrekin, WhatsAppen bidez eta webarekin egiteagatikan eman ziguten merkataritzako saria. Denetatik eukitzen dugu, eta ere bai prezio guztitatikan. Karol egunero juten da Paseko portura erostea, eta gero guri ekartzen digute, kamioian, eta guk gero ja jartzen dugu mostrador guztia. Eta, gaur dakagu karkajal, labean eta lomotan, xierretan egitea, plantxan oso goxua da. Orain da ere bai, garai. Tuakin da, Bai, gainera eske, hau, arrain sopa egin alda, behida zen, arrai txikiekin, kongrioakin, itxaskabrakin, hainbeste arraigiekin egin alda, zaporeak, diferenteak, ez beti berdina izateko, eta denak juten zaio ongi. Denak ondo juten zaio, ez da? Denak. Arrai urdinakin ja gutxiago egiten dira arrai sopak, ez da? Ni ez nahi zalea, arrai urdinakin, arrai beste gauza urdinakin batzuek. gero marmitako egiteko, beste zerbait egiteko, ez da?